batez kompainia on batean. Euskaldunik baitzen etzen lekuan nengoela ekarri zuen solasak. Izan zen perpausa ez zuela deusek ere hanbat kalte egiten arimarako eta ez gorputzerako ere nolaiteko engeroko ustea. Bueno, bentsu ekonoseko lepua, jodatzean aneto, eta hemen ez da zen, eta betatzen egitea ez da zenetik egotzea. Sartu indaia, hemen gaina da, ojo, gara zilu mila metrotan eta erdi eurixea da. Eta posedet perdi gerotan eta pa guinda. Espero zan, espero niko espero nua lakoen bat. Frente a Torre, ya bueno. Denik egunera, biharretik biharrera luzatea. Bueno, esta zen engola. Da kustan huella, ella salte, ya. Lau de cine. Keiela gauza unezaz, liburu jo baten euskaraz. Guzti zer euskaraz, baizik ezakiten entzaz. Eitea eta arza. Gero dio edak, gero dio edak. Tikan justo corredor de pista que se enverde esto no es un charra. Ya te digo. Ahí está grabado el cenado. Él dice el príncipe de Viana está sin espera. Ay, ay. Arpa y Oli. Ahora Richa, que ha sido bueno. Ven, está sin espera. Bai, nahiko nago bizibilea da txarra, baina lurra da oso lagarri. Zerago gandian hau izka pila bat bezala. Bai, da bizibilea da gati da, eh? Zuta segun zatia. Nahi honi! Nahi honi! Ke bueno! Ez genego tubilo egizten dut, eta jazta, ez da zen jetxita. Ana. Etxe guaz, anetoko glasierrea sartzen, ez da piperrik erik usten, ke pena, tío, hemen dakamu jetxirak. Ai. Jara, etxe, goiutuko tubuetan. Goiutuko tubuetan, nik usta gaur bustita bukatuko dugula. Johnny Viana, jehe. Eta nahiko azpuna jartzen. Eta nahiko azpuna jartzen.